Aldeonen hori, Gaur legealdi honetako azkeneko osoko bilkura daukagu eta uste ez dagoela modu egokiagoa aurre zuriaren proiektuaren behar zuen proposamenekin amaitzea baino. Orduan, lehenengo eskerrik asko, aurretik egin dezuen lan guztiagatik, irrikaz daude zuen proposamenak entzuteko. Iruditzen bat zaizue, oain zuek egingo dezute zuen aurkezpena, gero bozeramaileak, hiru bozeramaileak, auditoritikoak, pixka bat baloratuko dute zuen lan hori, edo lehenengo inpresioa bintzat esateko aukera emango diegu, egingo dugu diploma banaketa ondorenean eta azkenian aterako dugu familia argazki bat, korporazio txikia eta korporazio handia lanak batean, bai? Hala baina.
Ni Maie naiz, kaixo egunon guztiei, gu Tolosako haur ordezkariak gara. Kaixo, ni Johar naiz. 2022-2023 ikasturtean aurren hirian egin duguna kontatzera gatoz. Ikasturte honetan 5 aldiz elkartu gara, eta ikastetxe ezberdinetako haurrak elkarrekin argitu gara Tolosako kulturetxean. Saio hauen bitartez, osasun mentala eta emozionala landu dugu, eta gure iritzia emateko aukera izan dugu. Emozioak, heriotza eta dolua, jazarpena eta bakardaren inguruan hitz egin dugu. Saio bakoitzan aditu batekin egonda. Adituarekin egon eta gero, gai bakoitzaren inguruan hitz egin dugu. Ariketa eta jolas ezberdinak eginez. Helburu nagusia Tolosa nola hobetu dezakegun ikustea izan da. Horretarako denok gure aldetik jarri behar dugu eta. Aterpeak egotea euria egiten duenean jolasteko, parkeetan barne, asteburuetan zezen plaza eta eskolak irekita egotea. Natura gehiago zaindu, kutsadura gutxitu duaz eta zezen plaza eta ibaia garbitu. Toki ilunetan argia jartzea. Kalean bizi diren pertsonentzak eta adineko pertsonentzak etxeak edo aterpeak egitea. Arreta psikologikoa doan eskaintzea eta eskola publikoa bermatu haur guztientzat. Ni Markel naiz, doluaren inguruan hitz egiteko tertuliak antolatzea. Udalak lagundu dezakete tailerrak bat antolatzen eta ulertuko diren pertsonen artean hitz egin dezaten. Kaixo Lorena naiz, eskoletan zehazki bullyingari buruz laguntzeko irakasle bat. Kaixo Aiara naiz, Tolosako udalak ikastaro moduko bat egitea gaizki pasatzen ari diren ume gazte zein heldu beraien gauza kontatu ditzaketen eta jazarpena egiten dutenek honetaz konturatu eta ez gehiago egin. Nik naiz, eskoletan jazarpenari buruzko saio bat egotea urtero. Zer egin dezakegun egoera honetan, zer egin zuk jasotzen baduzu. Kaixo Denis naiz, bakardadean sufritzen duten pertsonantzat leku bat topagune modukoa, baina haurrentzat eta helduentzat. Kaixo ni Andrea naiz, jendea lagunekin egotea, ekintzak antolatzea, adibidez bakarrik sentitzen diren haurrei laguntzeko ikastaro bat edo internetean lagun berriak egiteko orrialden bat. Kaixo ni Galder naiz eta ikastetxean bakardadeari aurre egiteko laguntza eskaintzea, saio bereziak antolatu, bakarrik dauden haurrak elkartu eta bar. Bai, bueno, atxaldeon denoi, eta eskerrik asko, lehenengo.
Eskerrik asko indiguzuen, azteko urte guztin zehar indezuen lanangatik, eta jarraitzeko eskerrik asko hemen guztioi aurkezteagatik. Iruditzen zait oso ausartak zeatela hainbeste jenden aurren hau aurkezteagatik, eta eskerrik asko. Gaina ze gaia ez, osasun mentala eta emozionala ez, denontzako oso garrantzitsua dan gai bat, eta gaur egun pilpilean dauna ez. Hau lantzeko eta hontan hobetzeko gauza asko inditzakegu ez, gutariko bakoitzak egunerokotasunen ondoko lagundu, besarkada bat behar nahi besarkada bat eman, triste gauden edo itzen dezakegun buruz, lagunai lagundu, guk gauza asko inditzakegu ez, norbanakok. Baina udalak ere inditzake gauza asko alderdi hontan hobetzeko ez, eta herria hobetzeko. Eta zuek proposamen oso interesgarrekin dizkiguzue, eta mila esker denoi, seguro zuen laguntzakin Tolosa hobego bat lortuko dula. Zorionak denoi, eta eskerrik asko. Atzaldeon eta mila esker, etortzeagatik eta logikoki, egindako lan guztiagatik. Igual aurrena gure buruak igual aurkeztu beharko gerituzke. Hemen, gela hontan, 3 alderdi politikoek biltzen gea, 3 alderdi politikoen ordezkariak. Bakizue duela 4 urte, hauteskundeak egin zian, datorren igandean berriz hauteskundeak izango ditugu, eta 4 urtez behin, Tolosarrok, bozketaren bidez, erabakitzen dute, zeintzuk izango dien 4 urtean zehar, bere ordezkari politikoa. 3 alderdi politiko gaude eta 3 alderdi politikoen ordezkari guain izango dugu. Egia da, enbiri handiak eman diazue. Ni 12-14 urtekin olako gaietaz hitz egiteko eta formazio jasotzeko aukera enuen izan. Eta Xabierrek esan duen bezala, jorratutako gaiak die oso garrantzitsuak. Eta zuek oraindik gazte zaite, baina urte pasala jungo zaite konturatzen ze garrantzia duten gure gizartean zuek hemen landutako gaiak. Ekarpenak apartekoa dira, oso onak die. Logikoki gai hau kezkatzen gaitu. Oso batez ere duela 2 urte COVID dela eta sortutako gegoeran, oraindik gauzak askoz larriagotu dira, ez? Eta bakizu hurrengo joan den berriz hauteskundeak izango diak, eta batzuk hemen jarraituko dute, bestek ez dute jarraituko, baina dudarik gabe hemen planteatutako gaia heldu behar dugu honi eta landu behar dugu. Eta egia da oso lan bikaina, oso ekarpen onak egin dituzue, eta honek suposatzen du atzetikan lan handiak egin dezuela. Eta gauza bat, eta honekin bukatzen dut. Urtero, bakizue, zuen adinako jendeak etortzen da gela honetara, eta urtero gai bati buruzko olako karreflexioak egiten digute. Eta 3 urtean zehar, eta 4. urtean, gauza berdinak esan behar dut, baina nik uste, netzat importantea da. Nik 14 eta 15 urtekin olako esperientzien parte hartu nuen, eta antzeko gauza bat egin genuen, duela 50 urtek hemen, gela hontan, etorri ginen, zuen bezala, hainbat gauzak prestatu genituen, irakurri genuen, eta orduan, gero zenbat aldiz pentsatu indete, 40 urte pasata gero, hemen egon naiz, eta zinegotzi moduen eserita. Eta gaina, oso guztua, esan edet, zinegotzik izatea lan komplexua da, zuek planteatuko gauzak horreak atatzeko kostatzen da asko, baina beste aldetik oso aberazgarriak izaten da. Eta alde horretatik animatzen zaituztet, ez dakit, zatik ez duela 50 urte, orain egiten nahi zaiten lana egin, baina kasuntan zinegotzi modun. Animo, eta mila esker. Txaldean, nire izena Joseba naiz. Osea, Joseba da. Gaur protagonista zuek, saiatuko naiz oso motz hitz egiten, bale? Gaia, landu dezuen gaia, gai zaila, baina oso importantea, bai, Xabierre bai, Jose Marik esan duten bezala, ez? Oso importantea,
eta zuek landu dezutena, nolabait ikasi indezue, eta gaina gai hau ez bakarrik zuen adineko tolosarrak, baizik eta tolosar guztik ikasi marko genukeena askoz gehiago, eta gehiago landu. Gai oso importantea da, nik uste dara matematika, edo ingelesa, edo euskera, edo beste gizarte, edo beste asignaturak ematen dezuten, baina askoz garrantzitsuagoa. Esan baita, gai hau, Tolosan, danak, tolosar guztik garela soka batekin lotuta bata besteari. Eta norbait alde batea juten danen eta mugitzen danen, nolabait besteei baita tira egiten die. Zuek gai hauek landu egiten dizutenen, beste zuen ondoko jendea moitu egin dezue zuekin. Moitu dezue familia, kontatu egin dizuelako ze ikasi dezuten eta ze sentitu dezuten, eta mugitzen izate, gaur udalbatza, hemen gareno, kontatu egiten diguzulako eta proposamenak ekartzen dituzuelako, eta nik uste dut hori dela, herritar guztik ikasi behar deguna, ez? Guk zehozer egiten degunen tolosarrentzako, eta gure lagunentzako, zehozer ikasten deunen, zehozer proposamen bat egiten deunen, mundu aldatu egiten dela, Tolosa aldatu egiten dela, eta Tolosa hobetu egiten dela, ez? Lehen hemen komentatu duten, orduan, mila esker, egindako lanagatio, eta ikusiko gea, beste proposamen gehiagotan seguro. Lasai, seguro hemen gelditu dela, baina lehen ordenatu ditugu elkarrekin, ez dakik gero olkiak aldatu, gertatu, baina lasai, oaintxe emango izu.